Kaixo, ongi etorria, eraiketa kombinatuak landuko ditugu errepaso bat egiteko, baina orain erroketekin. Ikusi zer dugu. Hiruren erroa, bider, paendesi artean, kenketa bat. 5 bider seren erroa, ken, 24 erro kuadroa. Nondik hasiko zinake? Bide desberdinak daude, bada, egite horrela, banatze. Baina egokiagoa da, alde neurrian, adibidez, hau deskomposatzea, talduguna ateratzea. 6 deskomposatzea ez du merezi, zergatik. 6 deskomposatzen bada da, 2 bider 3. Eta hauek ezin dira atera. Berretzaileik gabe, baina 24, bai. Zer gertatzen da 24? Deskomposatzen gozu 24, ezta? Eta gozu, 2, 12, 2, 6, 2, 3, 3 bat, da, 2 bider 3 bider 3. Horan, atera dezakegu zati bat. Hori da ingo duguna. Alduguna bintzat, atera. Eta gero, hasiko gara, propietateak eta lantzen. Horan, erantara ingo dugu. 5. Horraino lehen bezala, ken. Eta dugu horrela horren, Hogeita lau izan berriak, hau dugu. Zatiketa egiten da. 3 zati 2. Kobratzen zea, ez da? Positiboa denean, oski. 3 zati 2, bat. Horran, biko bat, kanpora. Eta beste bat, barruan gelditzen da. Hola geldituko ditzake. Izan berrian, 24 erro kuadroa dugu hau. Eta hau nola da? 2 eta erro barruan 2 bider 3. Zer bada 2 bider 3? 6. Orduan, jarriko dugu horrela. Hau jarri berrian, eta ez ikusten duzu. Biak dutela, erroan barruan, berdinak. Eta errotzailea berdina da. Horran antzekoak dira. Kenketa egin daiteke. Antzekoak direlako. Faktore komunatako dugu. Ata ezagun. Izango da. 3 erroa, bider, 5, ken 2. Zergatik errosei atatzen dugu nago. Errosei atatzen dugu. Eta barruan editzen dira hor da, 5, ken 2. Jarriko dut hau ere bai, bazpere, hobetu ulertzeko, Ez da behar, baina jartzen dut. Gerituko izaguke, 3 erroa, bider, hau da, 3, bider, 6 erroa. Horren zer egin dezakegu, bider eta bider, ordenatu dezaket, nedudan bezala. Batuketa dagonean, mugak daude. Baina biderketa dagonean, nahi dugun bezala. Horren, zer egingo dut? Hola egin beharrean, buruan edukiko dugu hau. Ez da jarri behar pausu hau, baina zuk ulertzeko. Beste horren batean jarri ditut, bidertu dezaket, zergatik? Errotzailea berdina dialako, 2 eta 2. Horren, 3 bider 6, 18. Horren, hola jarriko genuke. Ezta? 3 bider 6 barruan, 18. Horren jo bai, ezta? Pauso batzuk saldatiko zentuzke. Zoazkip, fagoziake, emedikonean, eta gero emedikonean. Hau, deskomposatuko dugu. 18 zer da? Nik uste dut, badakizula buruz. 2 bider, 3 bider 2. 9 bider 2. Eta orduan, 2 zati 2, ata ezakegu 3ko bat. Eta barruan ez da gelditzen. Orduan, izango etzake horrela, 3 bider 3, 3ko bat atatzen dugulako, eta barruan, 2 erro kuadroa. 3 bider 3, 9, eta hau, bukatu dugu. Ariketa hau. Zer iruditzen zaizu ariketa hau? Pixka bat komplikatua, ez? Desberdina dute, bai arrokizuna eta bai arrotzailea. Begira, 3, 4, 2, 3. Horran, biderketak ezin dira egin, eta zatiketak ere ez. Eta gero, betu, errokizunak ere, desberdinak. Hemen 3 eta 3, baina hau da 3 errotzailea eta hemen 2. Zer egin behar dugu? MKT, ez da? Zertarako izateko hemen, zenbaki berdinak denetan, eta horran inditezke biderketak eta zatiketak. Zer da MKT? 4, 3 eta 2 dena, 12. Baina hori egin aurretik, beste gauza bat ingo genuke. Gogoratu, deskomposatu, alba da. Zertarako, ariketa geho, simpleago izateko. Deskomposatu daiteke hemen zerbait? Hauek ez, lehenak dira, baina hau bai. Guazen hori deskomposatzea, 60. Horran, zu deskomposatzen mozu 60 hau? Nik uste eta ja bost badakizula, baina bai.
erdi hau eta amabi, amasei, zortzi, lau, bi, bat. Bat, bi, iru, lau, bost, sei da, bi ber sei. Orduan, 74 jarri ordez, jarriko dugu bi ber sei. Eta ikusiko dugu zer egin daiteken. Hemen jarriko du lau, bi ber sei. Zer egiten da kasu hauetan? Dugunean lau eta sei. Gogoratu zaitez. Hau pasatzen da zatitzen. Gelditzen da horrela. Eta hau simplifikatu daiteke, zatikio badakizu simplifikatzen. Biak bikin, hiru erdi gelditzen dira. Eta hori, honea pasatzen badugu, bi berriru. Ezta? Eta hemen, hiru zati bi, bat ateatzen dugu, eta beste biko bat barruan gelditzen da. Horran, egokiagoa da, hau edo hau jarri ordez, hau jartzea. Hori da ingo duguna. Horran, jarriko dut, kanpoan bi, kanpoan, horratik egin bukatzen da, eta gero, hemen, bi errobi, zati, hiru, errobi, bider, orain bai, orain zer egin behar dugu, errotzaileak berdindu. Zertarako biderketak eta zatiketak egiteko. Eta zein da emekate, hiru eta bidena, sei. Ongingo dugu. Baina lehenago gozat ingo dugu. Bi hau, erroketatik kanpo daguna, aurrera eramango dugut. Ez nahastutzeko. Zer dago barruan. Esan dugu atea dugula. Horan jarriko dugu erla. Bi, bider, eta baina jaztengia beste guztia jartzen. Bueno, hemen dugu, hiru ber, eren bat. Bider. Bi, ber, erdi bat. Hemen, zati. Bi, ber, eren bat. Eta hiru ber, erdi bat. Eta esan dugu emekate sei dela. Orduan, egingo dugula, erantara. Jarriko dugu. Honi sei. Zerekin bidertu dut sei izateko bider bi? Horragoikoan, bider bi. Zerekin bidertu dut sei izateko? Bider hiru, goikoa ere bai. Jarretuko dugu, hemen seiren, eta betere hiru, seiren. Zerekin bidertu dugu hiru sei izateko bi? Horrak goikoa ere bikin. Zerekin bidertu dut sei izateko hiru? Goikoa hirukin. Orain, pasatuko dut hau, erroketa moduan, horretu ulertzeko, da, sei erro, hiru berbi, bider, sei erro, bi berriru, seiak, gora beste ditut, hemen dut, sei erro, bi berbi, eta sei erro, hiru berriru. Orain, duten denak sei, denak batean sartuko ditut, eta gelditzen zait horrela. Bi bider, jartzet horrela, sei. Eta goian dugu. Zenbakitzailean, hiru berbi, bider bi berriru. Eta behar, bi berbi, bider hiru berriru. Betu zegartatzen den. Hiru berriru, zeiten dira berretzaileak. Bi, keniru, minus bat. Orduan, jarri dezakegu horrela. Aurrean bi, ezaztu bi hori. Eta hemen sei, horrein dezakegu, hiru behar minus bat, bi ken hiru minus bat delako, eta hiru ken bi, zemenago, bi behar hiru, eta hemen bi behar bi, hiru ken bi, bat, biko bat. Baina hau, egokiago da bestera bat jartzea. Behar bada horrela ingo duzuzuk zuzenean, eta niko nahi nuke bintzat. Bi, eta hau, minus bat delako jetxi. Eta hola gehiatuko litzake, simplifikatuta, hau dena. Modu honetan. Bide hau jarraitu ordez, hasieratik MKT egin baldin badezu, eta jarri badezu amabi denetan, ala eta guziz ere hau atako zaizu. Zergatik, simplifikatzeakoan hau delako emaitza. Eta errepasonekin ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte.